Ongi etorri beste bideo batera. Berriro ere Patoi Anaien maiera artistiko bat. Kasu honetan, zuriak berdinketa lortu egin behar du. Eta erraza ez dirudi, beltzak A-bin-pioi bat degalako. Eta ez da oso ondo ikusten nola afil zuriak A-bat laukia kontrolatu egin dezaken. Lehenengo mugimendua erraza da. Afil G7, bintzat diagonal honetan jarriz. Erregea elau da erantzun bakarra, D-lau pioia babesteko, D-iru jake, berriro ere, erregea E-iru, D-lau pioia babestuz. Tamen beste gauza batetaz konturatzen gira. Errege zuria ia itota dagoela. Ezin delako ez G bira, ez H batera, ez F bira mugitu. Bueno, momentuz zuriak afil H6 mugitu egin behar du, saiatzen afil C bat, afil B2 mugimendu hori eginez. Tamen, errege beltzak mugimendu bakarra daka. Eta hori da, errege F-iru. Eta orain dator magia. Alfil C bat. Lehen bezala F bira mugituz. Beraz, A bat dama. Eta orain, alfila E-bi jake. Eta magia dago, errege beltzak mugimendu bakarra dakalako. Erregea E-bi. Eta hau, errege itota da. Afil zuria hiltzaduta dagoelako. Eskerrik asko hor egoteagatik eta beste bideo batera arte.